Lilurarik ez dago itzultzerik. Lilurarik ez dago itzultzerik. Haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Egun artean dago, haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik.
izango galtzer zaudelarik. Edan ase arte beretik ez hasi izango galtzer zaudelarik. Galtzea litzake galtzea dena, ustelak lurpera bizitza handiena, galtzea litzake galtzea dena. Galtzea dena. Mendekuaren jo puntuan, neurri gabeko erasoekin eskubideak urratuz, zeniden gandek horrondoz, 1000 kilometrora herria zuekin beti egongo da. Pausoz pauso elkartasunean, pausoz pauso paso, presoak etxera. Pauso, pauso, askatu. Euskal preso politikoek etenik gabeko elkartasuna, duintasunaren izar, arnasa eta bihotza, denok batxera elkartuz, askatasun bidean, pausoak urratsak, ametsak betetzen. Pausoz pauso elkartasunean, pausoz pauso askatu. Pausoz pauso presoak etxera. Pausoz pauso askatu. Papi
sentimenduak, elkartasunak, borrokarekin, gurekin, etxean izan arte, euskal preso denak askatasunean, pausoz pauso, elkartasunean, pausoz pauso. Zenbat amets, zenbat marko, zenak esaten digun lez, jakintzagun zertarako, gure eskudan honezer, ez da alferrik galduko, baikortasunean tinko, inposaketari guko. Guztiak gara lekuko, gure esku dago eta guztiak gara lekuko. Odei Galarraga Irastorza, Angel Mari Galarraga Pototo, Nikolas Mendizabal Zarra, Juan Mari, Oskar Bi. Gatazkak min asko eragin du batean eta bestean, eta Zaldibin ere ongi dakigu hori, zarrenek gehiago. Beste alde bateko minak ere izan badira, sendatu beharrekoa, gure amak esaten do, norberanak ematen dola minik gehiena. Beste nahi ere behiratzeko presgate ordea, 2013 ere. Garai berrik irikita dare Euskal Herrin, konponbidea jarri nahien gabiltza, eguna joan, eguna etorri lanean, goti gainea. Ezin lehikena da, zauri sendatzeo garai edanen, etxetik urrutiarenak, etxeek ari barreko garaien eta kartzela gustutzeo garai edanen, epaiketa politiko gasi eta berriro kartzela betetzea jutea. Herri honek ez du halakoik onartuko, eta ez du onartuko. Badakigu inkestan beharri gabe, herri honen gehiengok bakean erakin nahi dola etorkizun nahi. Herri honen gehiengok ez du gatazkan bizi nahi. Gure proiektua independentzia eta sozialismoa da. Baina gu espetxeratzearen aurka dauden guztiena ez, baina berdin dio, danon artean herri arresi egingo dugu. Gerra nahi dute Espainin, Frantzine bai. Gu bakarri, herritarron konpromiso bakarri lor dezake gure gerra eskaintza hori gainetik salto batez gaindituko duen zubia eraikitzea, gatazkatik konponbidera doan zubia, igaro nahi dugu guk, eta ahalik eta herritar gehienekin gainera. Madrilera goaz astelenen,
Zer garen esango diegu, zergatik borrokatu dugun, independentzia eta sozialismoaren alde, baina bereziki esango diegu lekuz kanpo daudela, eta zentzurik gabeko jardueretan ez itzultzeko. Hala ere, ez du askorik inportantze esango dugun. Hemen, gure artean dago zubi hori, konponbidera, doan zubia, zauri guztiak ixtera, presoen etxeratzera eramango gaituen zubia, ieslaria ekarriko dituen zubia, konponbidera eramango gaituen zubia. Hori da guk egin behar duguna, elkartasunetik konpromisora pasaz. Elkarri besotik eutxi, eta herria martxan jartzea dagokigu. Ez gugatik, eta ez gugatik berezik behintzet. Gure aurretik gatazkau sofritu duen guztiri, eta gure ondorengoi ez duelako gatazkau utzi nahi. Ginena gara, eta egin genuelako gara garenak. Hori ez aldatu, baina borroka estenatokia bai, eta etxaia lehengoan seitzen do. Nahiago duelako gerran egon, herri honi hitza eman, eta guk aske nahi izateko aukera baliatzea baino. Ez dugu zer eginik, legea, poliziak eta juezak dituzte berarekin, baina herritarra ditugu guk, gurekin, eta horiek dira konponbidearen zubia igarotzeko dugun, eta behar dugun indar bakarra. Gora Euskal Gazteria libre! Gora gutarrak!